Toribio Etxebarria sarien 30. edizioaren sari banaketa ospatu zen azaroaren 26an. Aurten bioosasunarekin, industria jasangarritasunarekin, fabrikazio aurreratuarekin eta IKT-rekin lotutako 18 hautagai aurkeztu dira. Honena Medizinesek irabazi du enpresa berria kategorian bularreko minbizi atzerakaria tratatzeko medikamentuen garapenarekin. Eta enpresa berria mailako saria Biotech Foodsentzat izan da, haragia hasteko proteina texturizatua ekoizteko proiektuari esker. Bere aldetik, Mera Medical Solutionsek nazioartekotza babesa saria eskuratu du gizonen gernu inkontinentzia kontrolatzeko gailu medikoarengatik. Eta Eibarko udaletxeak, Eibarko enpresa sari berezia eskrapadi eman dio garapen industrialarekin eta enpleguarekin duen konpromisoa aitortuz eta eskertuz. Toribio Etxebarria saria jasotzeak kristoneko ilusioa eta postasuna eman digu, alde batetik noski hasiera honetan arlo ekonomikoan bultzada bat izango delako, baina batez ere ilusioa ematen digulako guri eta gure taldeari aurrera jarraitzeko. Iñaki Goenaga aintzatespena Alfa enpresarentzat izan da bere fundazioaren mendeurrenean. Pues es todo un honor. Yo creo que este año que está siendo un poco especial, con la ilusión que estábamos pensando en preparar diferentes actos para el centenario de Alfa, pues hemos tenido que reducirlos a lo mínimo, hacer cosas en pequeños grupos o de una forma un poquito más discreta, etcétera. Entonces, cuando nos informaron que el Ayuntamiento había decidido otorgarnos este reconocimiento, pues desde luego a todo el equipo de Alfa nos hizo mucha ilusión. Y en concreto, pues por ejemplo a Jorge Aguirre Beña, mi socio que es de Eibar, pues le hizo sentirse pues, muy emotivo por lo que supone Toribio Etxebarria en la historia de Alfa y sin duda Eibar, ¿no? Que como he comentado antes es el triángulo perfecto Eibar, Alfa, Toribio Etxebarria y los que fundaron la empresa. Markel Olano Gipuzkoako diputatu nagusiak, Alberto Albistegi Eibarko jarduneko alkateak eta Aitor Urzelai Esprit taldeko zuzendari nagusiak parte hartu zuten ekitaldian. Jarduera esparru berriak garatzeko apustua egiten duten enpresa proiektu berritzaileak bultzatzeak duen garrantzia, batez ere bizitzen ari garen une honetan, azpimarratu zuten hirurek euren hitzaldietan. Ekitaldian, Pedro Berriotxoa idazleak ere hartu zuen parte. Toribio Etxebarria 1887–1978 liburuaren egileak, Toribio Etxebarriaren nortasunari eta kultura, ekonomia eta gizarte garapenaren inguruan egin zituen ekarpenei buruzko hainbat xehetasun interesgarri kontatu zituen. Toribio Etxebarria sariak sortu zirenetik 640 enpresa ideia eta proiektu baino gehiago aztertu dira. Aurreko edizioetan saritutako proiektuek 40 milioi euro inguru inbertitu dituzte, 800 lanpostu baino gehiago sortuz, hauetako gehienak goi mailako kualifikaziokoak.